Impunitate matxistaren lekuko izan da oraingoan Gernika, baina zenbat eta zenbat kasu inoiz jakingo ez ditugunak eta egituraz oraindik ere egunerokoan txertatuta, sustraituta segitzen dutenak. Ta errua ezeneria ez non nengoen ez nola jantzia, ta errua ezeneria ez non nengoen ez nola jantzia. Izan ere, zeinen garrantzitsua den babesa, zaintza, aitortza eta egiazkotasuna. Eta bide horretan, geu ere lagun izango gaituzue, izan ere, geuk ere sinisten dizuegulako. Bortxatzailea nor da zu? Bortxatzailea nor zen zu? Gabon deizuela guztioi eta posteko albisteak badauzkagu baita ere Euskal Zinemak eta Euskal Emakume zinegilek urteari ere azken egunetan ere euren alea jarri diotelako eta oraingo honetan urrunago Euskal Herrian bertan ez, baina Forke sarietan fikziozko lan onenaren saria jaso du Esti Urresolak eta ekipo osoak fikziozko onena, baina benetazko gertakizun batean oinarri hartuta, 20.000 erle espezieren lekukotza da hori eta zorionak baita hemendik ere, Esti Urresolari noski baietz, Ane Gabarain, Izaskun Urkijo, ahazenolako ekipoa duen Esti Urresolak eta gu noski baietz hemendik ere pozarren. Ezagutzen ez dugun hori, beldurra ematen digu eta errefusatu egiten dugu, baino pelikularekin behintzat saiatu izan da ikusentzunezko esperientzia bat sortu non publikoak izan dezakeen aukera errealitate honi beste modu batera gerturatzen. Gerturapen prozesu hori beharrezkoa da gauzak ulertu eta bestearekin empatizatzeko eta hori uste dut behar dela. Quería hablarte de Aitor. Yo arriba en las colmenas lo veo bien. Me basta con que te sientes a hablar con él. Y si no, siempre puedes hacer como tu madre. Mira para otro lado. Nico, ¿tú crees que cuando estaba en la tripa de Ama algo salió mal? ¿Qué preguntas son esas? Todo salió bien. Eta egunerokoarekin ere pixka baldotzeko ezta? Ze batzutan badirudi kontzeptu eta maila handiko jendak bakarrik uler ditzaken gauzak direla eta filmean bertan oso egunerokora badakarrez eta askotan aurrak eurak ere nola infantilizatzen ditugun ere, ez, aipatzen da, eta benetan gainditzen dena edo transgreditzen dena edo aldatzen edo transformatzen den begirada ez dela, hain zuzen ere sujetu bezala hartzen duguna, baizik eta ingurua, ezta? Hori da pixka bat, ez? Fokoa hor jartzen duzu, ezta? Bai, hori izan zen elkarrizketetatik atera nuen ideia interesgarriena. Ematen zidan aukera pelikula pixkat zabaltzera eta besteak inkorporatzera eta interpelatzera koko bizi duen prozesu honetan, ez? Azkenean familia sistema bat da, gizartea sistema bat den bezala, eta familia edo sistema batean elementu bat aldatzen denean sistema osoa mugitzen da, ez? Eta kasu honetan familia da, baina uste dut ere gizarte bera ikus gaitezkela isladatuta familiako kide ezberdin hauetan eta danon prozesu bat bilakatzen dela nolabait. Ari naizena egiten da transizio baten kontakizuna, baina transizioa da harreman batena. Harreman baten transizioa non alde bietan ama eta alaba daukagun, ez? Oraindik ere ikusteke aukera baduzue eta Euskal Herri horietan kokatuta, Bidasoaren alde bietan interesgarria da. Familia arrunt honek zenbat osagai arrunt dituen, baina akaso arrunt jotzen ez ditugun sentimendu, emozio, bizipen
eta aurrei ematen zaien zilegitasun eza euren generoari dagokionean. Ikasteke asko dugu gizarte bezala eta aportazio, proposamen eta Carmen benetan interesgarria egin du Esti Urresolak eta akaso garai bereziotan gainera halako ekarpenek ikusentzunezkoetan memoria kolektiboan ere arrasto positiboa eta eraikitzailea utziko digutena. Pozarren gu beraz noski baietz Esti Urresolagatik eta aipatu dizuegu Euskal emakume zinegileek aurtengoan utzi duten arrasto sakonagatik. Ez da gaztekoa gaina, baliabide gehiago eduki ahala, Euskal zinemagintzan harrobi sendoa dagoela eta oraindik ere uza handia jasotzeke duela Euskal zinemagintzak. Halaxe bukatuko dugu 2023a. Gernikako irudiak dira horiek, ehunka eta ehunka lagunek kalera ateratzeko erabakia hartu dutelako basket taldean gertatutakoa dela eta salaketa kalera heldu da eta askoren haserrea baita ere. Iruña aldera goaz, izan ere halako gertakizunak akaso Gernikan kokatutako irudiak dira hauek, baina toki guztietan zoritxarrez eguneroko errealitate baten isla dira. Iruñean bere garaian taldean hainbat bortxaketa jasan zituen emakume gaztearen kasua ere lehen lerora heldu zen, baina jakin badakigu ez direla kasu bakanak, abusuak eta halako bortxaketa egoera larriek ezin dutela erantzunik gabe geratu, baina irakurketa eta analisirako beharra ere izaten dute, batzutan esamesak arriskutsuak ere izaten dira Iruñe. Aipatu duzun bezala, oraindik orain emakumezkoek gure bizitzako espazio guztietan jasaten ditugu horrelako erasoak, eta batzutan kirol mundua ere alde batera uzten da horrelako kasuetan, eta hor garrantzi handia daukate, kirolariek antolatzen hasi ondoren, eskatzen ari diren eskakizun horietan, badaudela ere horrelako egoerak prebenitzeko eta horrelako egoerak gertatuz gero neurriak eta baldintza duinak eta seguruak biktimarekiko ez hartzeko. Baina, goazen harira, goazen kasura, zer gertatu da, duela egun batzuk, jakin genuen El Paisen argitaratutako erreportaje batengatik, 10 urte inguruz, Lointek Gernika edo, Gernikako talde, goi mailako taldearen entrenatzailea izan den Mario López, abusu sexualak egitegatik salatu izan dela. 1998koak dira gertaerak, baina 3 urtez luzatu izan zirenak.
hasi ziren Gernikako Allende Salazar eskolan, baina gero Gernikako klubera pasatu ziren, bai biktima 13 urte zituenak eta baita López bera, ez? Kasu horretan biktima jokalaria, López entrenatzailea, talde batetik bestera pasatzean. Ze pasatu da, badaude bi faktore. Alde batetikan jakin izan dugu Gernikako talde feminista uda hasieratik, eurek kasu honen berri izan zutenetik, lanean jarri zirela gertatutakoa ezagutzeko bai jokalariekin eta baita klubarekin berarekin ere. Eta bestetikan dago, Espainiako Saskibaloi Federazioak martxan jarri berri dituela, berriki neurri batzuk eta espediente disiplinario batzuk gertatutakoa argitzeko, ez? Nola baita esatearren. Eta horrek eragindu hasteko El Paiseko artikulu hori, eta gerora ez, atzo lehen ikusi ditugun irudi horietan, atzoko Gernikako mobilizazio hori. Azpimarratzekoa, mobilizazio horretan, jendean dana zegoelaz gain, ere talde goi-mailako taldeko jokalari batzuk ere bazeudela, eta hor niretzat azpimarratzekoa da duela hilabete batzuk taldea utzi zuen jokalari baten babesezko mezua zegoela. Horri gine, galdetu nahi nizuke, zazki, ia da, mobilizazio honetan haserrea sumatzen zela, baina gehiago galdetu duelako, eta nolatan jakin dugu honen berri El Paisen bidez. Honezkero neurri disiplinario batzuk etorri direlako, ezta? Eta nolatan neurri disiplinario horiek baten batek ezartzeko beharra ikusi, eta aldiz klubak berak ez horretan inolako mugimendurik egin. Sare feministak gainera salaketa larriak egin ditu, besteak beste, biktimaren nortasunari buruzko detailak eman dituelako klubak. Esan genezake, halako filmetan ikusten diren, garai bateko herri edo giro konservadore batean egindako urrats berberak direla, ez? Salaketa jarri, salatutakoaren hitza zalantzan jarri, eta salatutakoa nolabait babestu, esanaz, bere mailako teknikari bat, entrenatzaileaz fitxatzeko, zailtasunak izango lituzkela Gernikak eta bar. Akaso, Gernikan babestuta egon delako, iraundu urte guztiotan, ez baita aztekoa, eta oraintxe bai galdetu nahi nizula hain zuzen ere, El Paiseko argitalpen hau elkarbanatu egin du Instagramen jokalari batek, Angi abizena zubzoko beto esango duzu gainera, Iruñe, orain Bartzelonak fitxatutako jokalaria da, Europa iparraldekoa, degarri izan da nola elkarbanatu duen Instagram bidez El Paisen argitalpena eta iruzkina jarrita sexu erasoak egon direla, eta nolabait bazela garaia honen berri ematen hasteko. 2000 eta gutxi duela urte batzutako kontua izan da ere, susma genezake, jokalari honen jarrera ikusita, Gernikatik hanka egin zuela, susma genezake, ustez edo behintzat erasoa egita egotzitako entrenatzaile honek, eraso gehiago egin izana, edota jarrera ez onargarriak eduki izana, akaso erasora iritsi gabe? Berez, jokalariek ere argitaratu duten komunikatua aztertuta uler daiteke Angi Borklund barkatu, ez dut ongi auskatu, ez dakit nola auskatu, hasi que barkatu hemendikan. Zergatik hanka egin zuen, ze oso izan zen nahiko arraroa ospa egin zuenean, gainera jende askok egotzi zion taldea botata utzi zuela, eta kontua da taldeko komunikatu hori irakurtzen badugu, argi geratzen da eurak gertatzen zenaren berri ikasturte hasieran izan zutela, eta edo pretemporadan, eta hor erabakitzen dutela, ez dutela nahi, Mario López entrenatzaile bezala izatea, eta orduan klubak alboratzen du eta uzten du kirol zuzendari bezala, ez dela
nola baiteko kargua ere, Akaso azkenean da. alakoetan kudeaketarako zerbitzu gehiago behar ditugu Iruñe, esan nahi dut, alako salaketa larri bat mahai gainean dagoenean, klubarekin hitz egitea bai, baina akaso zerbitzu publiko ezakit sendo batzuk ere beharrezko ditugu alako esku hartzetarako, eta ez dadin geratu zuzendaritza baten uste, beldur edota inseguritateetan, gauzak honela, zuzendaritzak berak ere barkamena eskatu du, baina akaso alakoetan barkamena eskatzearekin ez da nahikoa izaten. Alakoetan ere bestelako neurriak eta erreleguak ere hartzea ez da tokiz kanpokoa. Ikusi besterik ez, Espainiako selekzioan zenolako showa ikusi dugun eta bapatean, gertuan, alako eskema berbera ikusi dugu Gernikako basket taldean. Honek ere zer esan ematen segituko du, Iruñe zalantzarik ez daukagu, aipatu duzu, bezala ondotxo aipatu duzu. Azpimarratzeko azken kontu bat, aipatu duzula kluba, bi komunikatu egin ditu eta bietan kontra esaten dituzten datuak ematen dira, eta hola puntu bat nahiko nabarmena izan da, azkeneko komunikatu horretan esaten zutela, inoiz ez zutela jakin agresio sexual baten gatik zegoela epaituta edo salaketa jasoa, uste zutela bakarrik zela jazarpenaren gatik. Bakarrik, eta hori ez da gauza txikia, esan nahi dut. Orduan hor ere ikusten da ze nolako posizioa hartu duten hasieratik kontu honekin. Bai, eta zein garrantzitsua den halako salaketa larri bat egiten duen persona bati, behar bezalako babesa ematea lehen urratxe gisa, eta ondoren egin beharreko guztiak martxan jarri bai, bakoitzak bere denborak izango ditu, baina zen ginen garrantzitsua babestea, eta babesteko modu bat bada, besteak beste sinistea. Tira, hau ere izango dugu, urteberriko gaien artean Iruñe, azken astea dugu, Eguberrietako atsedena hartu aurretik. Deigarria egin zaigu, Ibarrola alkateak Iruñean, ondotxo, ezagutzen duzu Iruña erdian, bertan udaletxetik gertu zauden horretan, Ibarrola alkate denari oraindik gaur lerrouru interesgarri bat irakurri diogu, hasier honi matxista deitu diolako. Zenolako mundu edo giro aldrebesean bizi dugun guzti hau, aurreko baten entzun genion gainera bisturiarekin hil dituztela, UPN-eko zinegotzi alkate, jaio aurretik hil dituztela, ziur Ibarrola andereare aborto eskubidearen oso aldeko ez dela izango, ez da oso feminista izango, sumatzen dugu, edonola ere, zenola buelta eman diezaiaukegun kontzeptuei, eta dialektika honetan denetik entzuteko aukera izango dugu, edonola ere, hautsak arrotutat ala ez, inozente egunean, abenduaren 28an, showa izango da, oraintxe bertan galdetuko dizu, baina eman dizu egun urte honetako bideo bihurri ikusienetariko bat den honi, pausua. Que yo pensé que era, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas góticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subidas. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Gorrita Nuria, Canacha Sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido unas notas nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Tira, denbora gainera datorkegun honetan, Iruñe utzi dazu, urtebukaerako lizentziak hartzen ari naizen honetan, guzti honetan Txibite Andereak zer izango ote du buruan, ze hau ez da atzean geratzen, eta Elma Saizen karrera hau benetan jarraitzekoa da, Txibiterekin batera, ez du joaten dira, eskutik helduta, eta fiturreko momentu hau ekarri nahi izan dugu berriz ere gogora, ze oso adierazgarria da. Y creo que eso también es importante y hay que ponerlo encima de la mesa. Gracias.
¿Habéis visto? No. Se ha caído ahí una mujer. Hene bada, ikusi duzu, horrek ze kolpe hartu den, ikusi, eta kazetariak guztiak atzetik, eta non da Txibite Anderea? Hau, halako lehendakaririk ezagutu gabeak gara, Nafarrak beti ere aurretik, beste soltura batekin, naturaltasuna, gertutasuna, eta ikusten duzu, Txibite Anderea ez dela ez atzean geratzen. Orain bai, denbora gainera datorkigula, Nerea Arriolaren Eguberrietako hausnarketa ekartzeko agina, baina tartea bukatu zaigu. Hori bai, konta iguzu mesedez, Iruñe, asteburu honetan zer eskainiko diozun zure audientziari, zure jarraitzaile sutsuei, hau da zure unea? Datorren larun batean, abenduak 23, goizeko 10:00 gaueko 10:00 zuzenean egongo naiz, bai, gelditu gabe, 12 orduz, Twitchen. Zuzenekoak egiteko plataforman. Bertan, Arkakuso leku guztietan bezala topatu dezakezu, edo bestela sartzen zarete arkakuso.eusen, eta hori izango duzue esteka. Eta zer egingo dugu? Hitz egin, albisteak irakurri. Kolaborazio bat zuzenean nola egiten dudan ikusi Euskadi Irratian. Zer gehiago, bideojokoetara jolastu, norbait animatzen baldin bada elkarrizketatu, denetarik. Bueno, tira, ikusiko dugu, abizirik ateratzen zaren horretatik, Iruñe, hori gure desioa, eta noski baietz, Twitch kanala edo Twitch bera zer ez daki zuenontzako, hasi harrakatzen, eta badakizue komunikazioa. Ez dakit, hainbeste ordu izan da, tartea duzu, ez dakit, Asiron, Ibarrola, eta azken urteetan udaletxetik pasa diren asko ostatik pasatzeko, tira, hori zure eskutzeko dugu, eta bukatzeko Iruñe agurtuko dugu, hori bai, Durangoko azokan izan dituzten abenturak eta kalenturak izango ditugu segidan, izan ere YouTube kanala ere, batean eta bestean, jarretu, YouTubeko kanaletan diharduten euskal sortzaile eta ekoizleak, eta gu ere, bertan izan gara, Iruñe, ondo bukatu, eta batez ere, hobeto hasi. Berdin. Alu. No, bade. Eta biok ja amarauna gure mikro irekia konektatzeko. Eta Maria, elkarrizketa bat egiten. Eta begira hor, landako gunea. Eta hori. Bide bate, mil esker, oparitxo hau egin digutelako, Julen. Zuagizun derezat haunik dirua. Baina da horrela, hau da, baina dirua da horrela. Bumer bat nahi, zontarako derezako dirua. Bueno, hori, mil esker Julen, mil esker detak diru. Bai, ilusio pila, bai, una bat ez dela. Rome, Greece. All democracies fail because people are fucking stupid. Ikusten duzu, pantailak euskaraz herri honetan motorra edo makina betean dabilela, eta azken aurrerapena hauxe. Telesail ugari dituzue, baina munduaren akaberarekin edo eta gizarteen idiotizazioarekin lotutako fikzio, baina oso errealak diren sailak gero eta ospe handiagokoak dira, eta hauek ere, izue, ingelesez gauza kontsumitza ere gauza interesgarria da. Espainiarrez izan beharrean, beti ere euskaraz azpititulatuta izan da ila. Noski baiet, Eguberrietako proposamena duzu hauxe. Rome, Greece. All democracies fail because people are fucking stupid. But if you crush the masses, who builds your monuments? Who tongues your taint? The people will tear it apart themselves. You just gotta nudge them a little.
Then you get to swoop in, be the one saving it. Like Caesar. Like Caesar. If there's hell below, Oh, hell. Who wants their balls crushed? Your team. What's your code name again? The Boys. Oof. Who came up with that shit? Eta alaxe, heldu gara gaurkoz bukaerara. Eire taldea duzue hau Zumaitik datoz, elkarrekin jokatzen zuten futbolean txikitatik behintzat lagunak, kasi aizpak, eta biek Eire dute izena. Eiretik beraz hemen duzue, gaurko zagurra, naiz irratiko elkarrezketan eta zuzenekoan ikusi ahal izan ditugunak, eta proposamen berriekin gu beti pozik eta joateko prest, beti ere, itzuliko garelakoan, bakizue, bihar hemen izango dituzuela bueltan, astelehenetik ostegunera, kolpez kolpean denatika eta albistegi zirraragarria zido, jator, fidagarri, eta informazio zerbitzuan oinarritua, noski baietz. Mila esker, horrezategaztik beste behin ere, gabon pasa, bihar arte. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz. Bertsio askoen aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixkia bat jaztu igande hontan, bizi osorako. Edozein lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztitan, zauriren bat istan. Edozein lekutan, zauriren bat istan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Ostean esan dut agerikoa, zaude ados. Zandako guztia lokaztu zenbat epai, ztu nahiago. Zatoz hona eta beraztu amore eman, gongeiago. Edozein lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztitan, zauriren bat istan. Edozein lekutan, zauriren bat istan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Esan zerk mantentzen zaituen Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen hemen. Esan zerk mantentzen zaituen